errazoixo bixamona da gaur oinatin goizien Euriseina, aterrunia bebai, oin guardixa da eta Eurixa da. Eurixa, baina zer, gaur errazoixo bixamona eguna da, kale urtetuko eguna. Eta Aitor da bixok, Aitor, disfrazat atorria gainea, baina ez bakarrik, ikusiko zuen jente askok, eta etxuela euren disfraza, mozorruak, kalera, gaur hortako eguna dalako oinatin. Alaxe da bai, oiana hortako eguna mozorrua soinean jantzi eta kolorez kaliak betetzeko eguna bada gaurkoan mozorruak aipatu ditugu, baina karroza bikainak be, ikusi ditugu oianaketanik dagoeneko kalietan barrena, eta berehala ikusiko dituzue datozen minutuetan, baita zuek be. Oiana, gu prest ez da, umorea protagonista dan egun honetkin gozatzeko ez da? Gu gertut, gaine topa du karroza bat, hor barruan ez dakiko lekua ongo da, ikustu duzu hor jentia dau karroza barruan bebai, lekua topaien muz hartuko ga barrura, eta bestela bestiak egin bateak kalien hiliko gara, gora eta bera, baina gertu gauz jairako. Gu prest, eta zuek be prest baldin bazaze, oiana, arrankau tratoria, bagoia zeta! Ikusteko zuen nun dauzen ez da, hemen txarkupetan, Eurixa delako kanpuan, guardazolakin eta jentia babil gora eta bera, izan be, hemen jentiak ez dako etxien geaketako asmorik eta jentia disfrazauta, eta nire mouko eroantzelako busuakin, animalien busuakin, dau hemen beste kuadrilla bat, ez da? Zerna dau? Jirafa. Jirafiena, daron artean pentsau duzu edo zela nintzen dau? Animaliz. Animaliz, da gero, dano jarri zaia dos jirafaz? Bueno, batzuk eukan jantzixak. Zuri adibidez zerena da? Txia. Txia, eta zu? Panda. Panda, eta zuek? Ni zezena. Zezena. Ikusi duzu sokamuturra goizian? Sokamuturra ikusi duzu goizian? Ez. Ez zezen. Eta zuek payaso eta? Ni boxeadore. Zaki payaso? Bai. Hoi kuadrilla, zen modu zoiaz jaixa? Oso, baina bero askokin. Joe, gaur bastante hotz, baina beste egunetan. Beste egunetan bero indau. Gaur hotz baino Eurixa, ez da? Bai, joe. Guk zelandakun pijama mouko hau. Claro. Bero mute duzko. Zue ventajia dakotze hortan. Bai. Bueno, eta ze asmo dakotzuek gaur, zein bizuek, gero kalien bokatan majan, ero zer? Bai. Bai, ez da, gaur eguna kalien pasetxekoa da. Bai. Eta gurasuak zer da bitz? Eurepe disfrazauta da bitz? Bai. Ze jantzi daue? Sevillana. Sevillana jantzike da bitz, vampiro, bebai. Xeriz. Bebai, bueno, eske zelako ideiak, Joder, Michael Jackson. Bai. Sevillana. Kustu duzu hemen ideiak badauzela baterakoak eta bestekoak, Gaur orduan kalien paseileko eguna da, jente asko dabil, ikusten duzu, hemen batzu pasaiken dira, ikusten duzu horren batzu zera dauzen monja edo fraile edo ez dakit, eliz gizon, hippie xape baita, badauz urteroko disfrazak, badauz barri xape baita, ero originalauak dianak, danetari daue, eta ikusten duzu, bitu Aitorrenak egin paseko zau ez, Aitor, hemen beste kuadrilla haube, umetan hauzi honeipe, dana batera da bitz. Bai, Andaluzia inguruko epeltasunetik, ez dakit, oinatiko freskotasunera ez dian gerturatu honeik. Hori bai, sekulako girua jarri daue. Kaixo, zer modu? Kaixo! Killo! ¿Qué pasa? Ez dakit nik euskalki hori oso ondo ulertuko duten hemen oinatin, baina Andaluziako epeltasunetik oinatiko freskotasunera bai. Bai, freskotasuna dago hemen! Bai, handia! Aizea! Baina gu giroa, barruan dara magu! Killo, idale! Giroa barruan, bero, jatekoa prestatu duzue, dantza ere bai, oinatiar guztian zako ekarri duzue nahikoa jateko lain. Noski baie, gu daukagu hemen jatekoa, urdai aspiko, gero daukagu solomo, eta entsaladilla rusita ere. Eta rebujitorik edo ekarri duzue. Noski baie, finoa daukagu hemen denetari. Sekulako giroa, rebujito ere bai, errosaixo bixamon egunagatik topa egiteko, eta gerria mugitzeko aukera ere bai musika honekin. Ole, idale, que te dale! Nola da, zagarra hartu jan eta bota? Hori da,
hori da! Zagarra hartu! Jan! Bota! Jaurti! Eta, jaurti! Aitzeak ez baldin bagaitu, lasai neuk babestuko zaituztet guztioi. Aitzeak ez baldin bagaitu eramaten behintzat, festa giroan murgiluta jarraituko dugu hemen, nola ez, protagonista handienekin. Bueno, egualdixak ez dauko kildu hemen inorre, jenteak kalera urtzen dagoelako, ondo pasaikera, zuen asmo ebe izango, ez da ondo pasaikeko asmo eta agerteko ziren zuepe. Bai, hori da beti asmoa jaixetan. Bueno, ikuste zauet hemen, traje karta batzuk, dagotzule txintxirisak epeltzeiken dut, karta izango dela zuen disfrazan, zea, ez da, gaixa, baina karta bakarra, kartan laki iguala diata. Ba, eske, batez be gura garen sota fatia, aspaldik geukan pentsauta kuadrillan, sota mozorroketia politia izango zela, eta aurten azkenean anima gara, eta hoixen. Eta sota, beste karta baino gehiago guztek izatzuelako, ero kuriosua delako iruditxa, ose? Bai, hori da, guzaintxaku estetikia, eta esan garen, bueno, venga, sota. Bai. Eta zein juzue trajea petzeiken dut, erosi, alkilau, edo ikuzue? Joskinak ingen berba, eta bai, a medida injozkue. Ostra, ole, jostinape, eta pentseko tordo aurrez bastante lehenu pentseko zebila, eta lanak aurrez emun, eta hola, ez? Hori da. Ja, udagostean hasi ginen pentsaien, da ingen jarrien kontatua behakin, eta, bueno, eta listo. Bueno, entzuten duzue, baina karrozan bat ozeo zer baten badator, izan behar gaur, kalien pasaieko eguna da, eurixein edo ezein, ez da? Hori da, bai. Azkenean ez da beste kalea urten, eta hoxen, eguna ondo pasau. Ba, hori ba, haupa eran eskak, eta segi ondo, bale? Eskerrik asko. Eta ikusten duzue askotariko mozorruak arrozak eta gaurkoan oinatik asko galdetuko daue zein dan, ez da? Bai. Zuen kasuan ere, bai jolas hori, zelako mozorro bihurtuta kalera. Bai, txikitan jolasten geben asko eta oroitzap rekordetik. Txikitako oroitzap hori gertzen dituzue, ez da? Asko kostatu joden zuei erabaktzia gaurkoan, ontaz mozorrotu eta kaliakola jantziko zen itxustela kolorez? Bai, hasieran dudatan egon gine, baina azkenan lixan hau prestaketan egon gara. Prestatu bai, kalera atara ere bai, eta imaginatzen dut, errosaixo bixamon egunean, jolasten basabiltzatela ere bai, ez da? Bai, jentia bilaz maiten abe bakoitza zedan, eta, bueno, izena borra huinea, baina berdin jau. Herritarrak badabiltza asmatzen, ez dakidana da baina, lortu duten asmatzea nortu zareten edo ez? Batzuk bai eta beste batzuk ez. Nortu zarete aurkeztu zuen burua? Ni Gorane naiz, ume bat. Borra gixat baina, Gorane. Igartzen da bai erakutzi, falta den agin hori. Ni naiz Ainoa eta gustan xat txoni estilua eta bala noia jantzita.
Oso ondo, zuzara? Ni ekine eta jurru. Oso ondo. Eta hirurotako nork irabaziko du gaurkoan partida hau? Nik. Seguru? Bai. Ez, nik irazi. Eta zein trikimailu erabiliko dituzue zuek garaipena lortzeko Errosaixo Bixamon egunean? Jentiari esatea segaren, eta orduan asmau egiten dugu. Bueno, irukotei helburu lortzen duzuen, hirutako nork lortzen duen gaurkoan mai joko hau irabaztea, eta hemen txeatzean. Ikusi, karroza bat badago, herritarrak ere badaude, eta hemen, Oiana nire laguna, festazale amorratua pres beraien gana gerturatzeko. Animo, Oiana! Eskerrik asko, Aitor, ikusten duzu zelako kuadrilla dauen hemen. Hemen dago ambientia hemen, ikusi, Beitu zelako ambientia dauen hemen, beitu. Hemen, hau zer da, a ber, hau ze giro hona dakotzue, zer da hau? Venga, zer dikiko zuen berba hon. Ikusten zu hemen, valiente bai, baina gero lotzatu iken dia, zu pilima kontauko zu ba, A ber, hemen, ze kuadrilla, zer da hau, Hau, enguter kuadrilla. Ze kuadrilla? Enguter. Eta? Ze gauzek disfrazoak? Mekaniko disfrazekin. Mekaniko. Da horretik kotxi altzauta eta, tematik egin. Kotxia ze mekanik, taier eroen biherrian ez da dago. Ez, taiartik gultin jau. Bale, oza, que zuek beste batzuen kotxe garrela iteko zazai. Horretxeatik, pegu amuteko. Arroa jarria altzauta eta hoxe zimaz. Zuek egual dixa ezakutzen bildurrik, ez da ikusten zauet kemangamotzia, tiratzen. Gui altza bat ateko eixo bia. Gaurko gunean kale urtentea da, balixo eguna eta... Horro balixo bakarri, kale aurten, disfrutauta. Ja, akabatzen dagoaz, jaixa, gaur gabian akabako gira, o bixar eguarritxa login da gero, ez da ipan noiz? Ez da, nepo ez da inoiz. Zemos fandia? Eleante. Bai, ondo fandia? Bai. Kalien ibiliza, gauta egun. Batxai egu egun diban. Arroia. Disfrazauta bentzet, ez? Disfrazauta eta disfrazauta. Egun politiena. Gaur, zapatua berri eguna de politia izan za jentia kalian, eta... Ba, jente pila eta, bueno... Horteko lea gaixak. Manaba ikusita, bueno. Bueno, hemen batekin bakarri berroa, baina ikusi bere laguna zentzu dian, Enfoka bondo honen laguna zentzu dian, ze honei danak, ez da begura izan berbaikia, itxideuen bat bakarrik hor, honei dia. Ikuste duzu, ez da? Ikuste duzu, ze girokin dabitzen, ba holaxe da biel, oinetik goiza, gaur aztelen goiza, Errosaixo Bixamon eguna. Bueno, kuadrilla, hemen txezuekin topo egin jo, Oñatiko Errosaixo Bixamon egunean, eta Oñatiko brigadako kidiak zai, ez da? Bai, hola. Bueno, eta gaurkoan zen balan egin behar dozue? Bastante. Bastante? Bai. Bai, asko, prepauta zazen lan asko itxoko? Bai. Zertzuk izango dien biharrekoa gaurkoan hemen Errosaixo Bixamon egunean? Gure etxia. Goterak tapau. Bai, gaur itxufin asko dago hemen Oñatin, eta tanta goitxi behar jausten di, ez da? Bai. Eta zuen eitxien biozuela, nunin behar dozue etxe hori? Estena eixo azpixan. Txosna handuan dau, estena eixo moko bat eta horra azpixan sartzen gata egetxo bat inbiu. Eta ja bigarren pisua gabitziken. Bigarrena fin zabitze orduan Oñatiko jaixak hasiat bat zuei lanian, ez da? Bai, baina dirua falta izako.
Eskatu inbiako duzu, dirua batu beharko duzu. Zai, esto es... Hemen jefia dau. Bai. A ber, jefe, zer pasetan da, ez da hipoteka ikala? Ez. Udalak diru gutxi inbertiu dau eta... Kosta etxizeako. Eta hemen txe udalera birian egin jauzu ekin, topo udaletxera birian zoia zehala? Bai. Zer eskatzera? Dirua, ez da? Bueno, kuadria ja lortzen duzuen, zeuein etxe hori bukatzeko aukeria badauko zuen. Gora, Arrozeixo Bixamona! Gora! Gaur jaieguna askontako, denda gehixenak zerrauta, eta gaur jaiegun hori aprobetxo dugu eroskiko kajerak, kalera urteteko, ezta? Bai. Dano urten duzue bate elkarrekin. Dano batera elkarrekin urten duzue, kajera dana. Bai, dana batea. Eta zu, saltzeko, erosteko, zer? Saltzeko. Bueno, ze giro dakotzu, ze ikusi oso kalian oin arte? Mozorro asko. Asko, eta originalak, aurtengoak bai. Zuena, zelo kurruza zuen, edo, zein ideia zeinen izan zen? Urtezko goiaz pentsaien, eta, aurten atokau. Bai, buruan ideia ulen dizakoen. Bai. Bueno, sarri igual eroskira fanzainia fijau zailako hori, edo zer deitu dutzu atentzikoa, Bai, kalenta ikusiaku baita orduan, bai, deia etorri zen. Eta gero totalistako horre preparazioik da ona, ez da? Ondo, samurrin duzue, preparazioa eta... Bai, bakarrik erozidu honeik, eta gara alkandoria eta gero ja dana etxetik. Eta askoz lehen hau bengo zebein, ez da? Edo azkenengo orduan ibilizara. Bastante azkenengo orduan. Egun. Baina buruan pentsauta duki eskeo, ez? Aurretik gertu itxi eta... Más o menos, bai. Urrengo urtean. Hori da, urrengo urtean hobeto. Eta gaurko eguna baleixotzu urrengo urterako ideiak eta hartzeko? Bai, zanlek. Originala da asko akusan duzu ez, guztu osatzu adibidezu. Pedro, edo doiazenak zela da, Ogusanak doiazenak. Zela doiazenak? Batzuk doiaz, hola, oinatiko batena, hola, bizarra, koloriak inta. Bai. Osa, que imite, beste mati... Biziposekoak. Biziko zupepo guztu osatzu. Bai, asko. Bueno, orduan urrengoan topobiako zu, hola, baten bat, edo herriko lokalen bat, edo pertsona bat, eta imite guazero. Izan leke bat, ez da? Bai. Bueno, eskerrik asko neska, petzeik enda gaurko eguna luze fango dela, ez da? Bai. Hala bat, deskantza upixa hartik aurrea, Eskerrik asko ondo segi. Eta honek baboiaz, kalian gora eta kalian bera, baboiaz honei bera, eta hemen aldamenean, Aitor, bakarrik etzauz, Oiana, gogoratu zara niretzako jogurrak, aguakatiak, platanuak. Oin online behileke eta igual gero eskatuko dugu. Oin disfrutaia etorri bide horreik eta itxiko xau eurete disfrutaia. Bai, egin ditut eta hemen kalian lagun barrixak, iturendik etorritako joaldunak, ez da? Hori da, bai. Bida ilusioen jozu handiko naino, ahotza galtzia besteraino. Bai, bidea fanxako, así que zin jo berbalar. Bueno, mentxe kuadria mozorrotu zaie, eta nolatan ba, aurten hontaz mozorrotzia? Ez dakik zehoze mozorrotu bigara eta azkenengo momentuan okurruxoko, así que... Bueno, gaurkoan bai hemen, egun berezisa oinatiarrentzako jaixen bukaeran bai non gozatua badau, festagiroan eta mozorratuta, eta zuretzako oso berezisa baitxa. Bai. Zergatik? Nire eguna dalako. Zure urtebetetze eguna badalako gaurkoan, ez da? Bueno, zure urtebetetze eguna ospatzeko gaurko baino egun hobeik badauala. Bueno, igual bizarkoa obia izan. Hemen inguruan badaukutu zure kuadriakoak eta nik uste doz, zuen lagunan urtebetetze eguna izan da. Zorionak, abesteko momentua badala, ez da? Bat, bita, iru? Zorionak beti, zorionak Paula. Zorionak beti. Bueno, zorionak abestuta festagiroan jarraitzeko bai, tolon-tolonak entzuten die, ia ba nola azintzen dituzuen, eta herritxarrak hiruan murgildu. Ondo pasau! Eskerrik asko! Inventaré
Eta kaleetan barrena nortzukin topo egin, eta bi egutegi hauekin, ez dakit, egutegiak diren, Arantzazuko Ama Birjina den, nortzu zarete zuek? Gugara Ama Birjinak en general, representa egin dut dana. Bueno, originala bai behintzat gaurkoan Errosaixo Bixamon eguntarako mozorroa pentsatu duzuena. Bai, apurat penia hori kartoizko dela, eta euri honekin ez, baina plastifika guindu, aurreatu inga, eta nahikoa ondo. Nahiko ondo, eta hortxe ikusten dituztetola, nahiko ondo, ia asko ez zetela mugitzen, oso komodoa ez dakidan. Ez, egisa esan nahikoen komodoa, eta gaina iziakin eta eurisakin eta nahiko txartoina, bueno. Eta nola, bururatu izteizuen zuei, horrela, mozorrotzea gaurkoan? Jo, aurrekoan gauzen, zerixek kalendazioa behira, eta esan geben, horrek gure kuadrillako baten antzako. Hoxe izfrazeu egut oitu. Anero, zuen kuadrillako noren antza daukazuen. Ane, zure antza hartu zioten eta pentsatu zuten horregatik ontan mozorrotzea. Zer dela eta? Ama Birjina antza daukazuen. Pi, itzoriek ez. Ama Birjina izan da, nola eta? Beto, paisa, hemen gura paisa. Ai, kelo. Bueno, hementxe, kuadrilla giroan bai, eta ikusten dut, bakoitza urtarrila, hilabete bat bazaretela. Bai, ni apirian, bakoitza jarri du bere urtebetetze eguneko hilabetia. Boroilu enbidoen eguna, baina aztu inxaku. Orduan holaxe. Nere urtebetetze eguna martxoak lau, nor da martxoa? Hemen ez daukauz, abendua, ekaina, ustaila, urtarrila eta aprila. Eta ez dakizuek egutegi modernoak edo bazareten, jolaserako ere ekarri duzu zerbait. Ez que hor dauz batzuk de tombola disfrazauta eta kuadriako atito kausako boluak. Premisua. Tombolakoak horrela bombo handi batekin. Bai, hor dauz, justo. Baten batzuk ezagutzen ditugu hor eta ia gerturatzeri badaukagun. Aitaren, semearen. Eta Espiritu Santuaren izenean, amen. Amen. Oiana, hemen urtebetetzeak ospatu eta ospatu dabiltza, Hemen du jaleua hemen Aitor. Kuste zuen zema jente, zema bakoitza berera gainera, dor gualiz bozorrotuta batzuk, rosa honekin zer ete da hau, zer da hau? Bueno, hau da gure karrozia, goiaz elektrotxarangari, goiaz gure kuadriako izena perkatxak, dala oinatiarrez txerrixa, eta kubi maskota hemen ikusten duzen moguan, horbe ikusten da dagoela txerri bat, hemen ikusi. Aurrien dako tzueleko horrean dau txerri bat, eta bebai kamisetia. Behitu ikusi, kamisetia atzekaldian, perkatxaranga. Ez da kontratazio eta zabali dako txuen, Bueno, gaurko egunez bakarrik. Bakarrik gaurko egunez. Bakarrik gaurko egunez. Bestela, hola, kalian ibili izan di aurreko egunetan beletortxarangak, eta igual urrengo baten zuek izan zikien. Bai, urrengo urtean bai. Eta gaur, trompetia jo, Instrumentu eta guztiak guia. Eta ze playlist edo, ze repertoixo jarri oso, ze joten duzuen? Ez, guk ez du joten ez, hemen altaboz bat. Mikrofonoa ez da eta... Instrumentuak eta dia de pego bakarrik. De pego, baina Spotifyen dako playlist bat inula egun ontako. Eta adibidez ze kantu jarritu zuen? Bueno, Mari Carmen, eta olakoa. A ber, Mari Carmen? Arantxa! Mari Carmen, ze kantu da Mari Carmen? Mari Carmen, hijo está en el after hour. Hori da kantu bat. Bai. Eta pirritxe eta porretxa sako da, bai. Errameixia eta dana. Dana kotzaen. Bueno, eta ze bosa ez pasatzen? Oso ondo. Eguna ontxertan hasi baina ja ondo gaizpo zaien. Eta espero tola jarraiketia. Asko zei gainea, hemen txarangia dakotzu oso jendetsua, jende pile bat, da? 27 gara kuadrian. Eta danok dauzut gaur kamiseta rosa honekin? Danok. Osea, gero wali horrek atzeko wali horrek galduko, baina zuek etzei galduko, rosa honekin? Hombre, rosa gaina fosfoa da ikusik endala kantosua horrean. Bai. Bueno, ondo bilin eskak, bale? Pegatina bat. Hombre, pegatina. Honez dituzu, erregala hau dituzue? Bai. Oso ondo bazkarrik asko, bale? Filiku, bale, ondo pasau, gero. Giro, holako txekiru handoiaz, honeik, hemendik atzea kalezarra efango dia, hemen kantoian gora, eta ikusik izue, honeiz eta preguntako zeu, zertan dabitzen honeiri? Zurixa. Zeta zabitza, bat bomila bat abestiari txikien da, argazkixa partekatzen edo zeta? Ez, disfraza komentaiken, bat gestu zabitza. Bai, ordo gaiz da, bat abestiakin berro egin eta ondo pasaiken hori mitzat. Zutako zela, fotorotxe horrek da, danak argazki ofiziala bituzte hor eta horrei begira. Bueno, eta iku batzuk eta oin ikusiko iku berriz.
Oino, bixar edo, ezta? Dana, hori da. Eguri ezier bezala argazki asko tatu ikizue? Bueno, albu atera bai, ja... Bueno, zenbat pegatina dituzue, honek eletraz perkatxarango ikusten dut, hemen nuixau gauzuena izangoa, ezta? Hemen pia dituzue pegatina. Bai, igual 2000 pegatina oin jo. Bai, dituzue? Bai. Banaketan zabitzai? Bai, hori da, lagunan artien intuta, oin gura guenak hartu, peau, enteu baik, brometan. Oina, eskola klasifika horian da, ebalten dira pegatinak edo, solako takinak. Ondio bai. Bueno, bixar jaioko zu, ezta? Bixar mi arlo ero, zer? Jai danetako deskantzua, bixar? Eskerrak. Hori egitaragoan jasotea egun bat deskantzorako eharra da, Biharrezkoa. Bueno, ondo dakabo eguna eta haupo oineteko gaixak, ezta? Bai. Eskerrik asko. Berdin, ala. Hala ba, horrepe lehantu dakitzen. Bueno, egunean oinetin. Bakar, lan esto segunda. Venga, Eta hementxe beste lagun batzuk egin ditugu eta gu etorri gara, ez dakigu sorterik izango dugun ero ez, gaurkoan sorte handiena hementxe, Oñatiarrekin batera Errosaixo Bixamon eguna ospatzea bada, baina ikusten duzu hemen, bola pilo bat ekarri dituztela, nortzu zarete zuek? Bueno, gure kuadrilla beteanotan keleko nahako izena, orduan gaur tombola bat inu, jendiei gauzak erregalaiteko. Bueno, jendiei gauzak oparitzeko bai, hemen makinatxo bat gauza banatu dituzue, zertzuk banatu dituzue? Bueno, haundizena banatu duna 2 urteazpiko eta gaztaia izan da. Bestela zerbeza, patxana, gauza normalak. Bueno, eta ez dakit nola buratu izteizuen zuek gaurkoan, ontaz mozorrotu eta kaleak kolorez jantzea? Ez, kuadrian proposatu behin honik loterixako umetaz batea, eta horregatik hasi ginen ideia eta azkenean tombola era bat inju. Bueno, eta nola doa, tombola hau, kontatu guri? Nola egin behar da hemen parte hartzeko? Bueno, pagaiken dozu euro bat, botaten dozu, bolilla bat urteten da, eta zenbakixan arabera premixo bat dakotzu. Guk eurorik ez daukagu poltsikoan, gero emango dizuegu eta bestela egingo diogu Juluen Murua mesoren hori, gure landara gizonari egingo diogu bizun bat, baina guk ere jolastu nahi dugu. Bai, bota euroa, zuekin biozu erruletiari, Vale, nola egin behar da, erakutsi. Etorri bizaiona, la bueltak emun bixatzu, Hemen zu gure parte. Baina mareatu gabe bolak. Ezke urten inbida, Hortxe urtenen da. 31, 3 bat, gure zenbakia, Habe, 31. Ez dugu. Markarik erakutsiko, baina freskagarri eder bat tokatu zaigu guri hemen tombolan. Ikusten duzue tombola, musika, ama virginak, egutegiak, badago umorea, Oñatiko kaletan, Errosaixo Bixamon egunean.
Ba, ikusten dozu hementxe humore honian, kantuan, dantzan, egualdizan lagunez badabe, blai, baina errosaixo bixamon eguna, elegante ospatzen bagabitze hoiana. Bagabitz, eta eguna odio luze doia, eta jarraketako asmoa daku, baina, agurtu egoliko gara, ezta? Ikusten zu gainezerako laguntza ditugu, Eta hortxe oinatiarrak protagonistak gurekin minutu honetan egondianak agurtzen, geube mentxe agurtuko gara, baina oian aguk festagiruan segiruko karroza gainean kalerik kale. Hori da, eta hurrengoa kontauku, gero hemendik aurreako. Hori da. Ba, eskerrik asko, gurekin minutu honetan gozatzearen, eta laizzer arte, agur!